Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur katiluari ezti pixka bat bota diogu, izan ere gaur maiatzako gehierleen nazioarteko eguna da. Polinizatzaileen garrantziaz, erleek aurrekin beharreko mehatxuez eta eskaintzen dizkiguten onuraz kontzientzia sortzeko sortu zuten eguna 2017ko urrian, eta maiatzaren 20 aukeratu zuten Anton Jansaren jaiotza datarekin bat egiteko. 18. mendean Jansa aitzindaria izan zen erlezaintza teknika modernoetan bere jaioterrian, Eslovenian, Maria Teresa lehenengo Austriakoak Bienako erlezain eskolako irakasle iraunkor izendatu zuen, eta 1775 erabaki zen Austriako erlezain irakasle guztiak Jansaren teknika eta metodoetan oinarrituko zirela. Aizue, ospatzeko moduko eguna da. Munduko landare espezie loredunen ia 90 erlearen nazioaren mende dago. Munduko elikagai laboren 175 eta munduko nekazaritza lurren 135 baino gehiagorekin batera. And now I know what they mean. You're a love machine. Oh, you make me dizzy. Honey, honey, let me feel it. Honey, honey. Honey, honey, don't conceal it. Honey, honey. The way that you kiss goodnight, the way that you kiss me, the way that you hold me tight, the way that you hold me, I feel like I wanna sing when you do your thing. I don't wanna hurt you, baby. I don't wanna see you cry. Abaren honi aukeratu dugu, baina euskaraz ere abesti askok aipatzen dute eztia. Mikel Laboak zioen, zure begieken emaitia badute biek dirdireztia. Eta Ruperrek aldiz, zakukarrerak eta bidaia hondiak ezagutu nahi ditut enpatxu eztiak. Benitok bihotz minberen egun sentia herri sufrituaren lamia, ipuintzaharren piper eta eztia. Eta Niko Itxartek infinituki eztia da, zure bisaia eta duen airea graziaz betea. Baina kanta berriagoetara ere etorrita, agian Lier aipatu beharko genuke, ezti eta etxizko egunak izenburua jarri baitzioten kanta bat. Eta Berde Pratok album oso bat eskaini zien, bizitza eztia izena duela oso gutxi argitaratu duen lanak, 7 abestiz osatutako diskoak Erromara eraman gaitu, Dolce Vitaz gozatzera. Ilusioa dela zine ez izara du. Agian, hainbestetan aipatzen dute gure abeslariek eztia, eztarriak babesteko ezinbestekoa baita. Entzungo zenuten, ahotsa zaintzeko askok hartzen dutela. Larinkeko mukosen konponketa bizkortzen du eta faringea leuntzen laguntzen duelako. Ahotsak goxatzeko bai, baina taldekideen arteko haserreak leuntzeko balio aldu eztiak. Horrela bada gaurko efemerietako protagonista batek ez tipote asko erosi beharko ditu. Labanakine, labankadaka, ondo. Bai, izan ere gaur Xavier San Martinen urtebetetze eguna da. Gipuzkoar teklatu jotzaile eta musikagilea Laoreja de Van Gogh taldeko kidea. Badakizue azken hilabetetan oihartzun handia izan duela taldeak, Leire Martinez abeslariak ez zuela jarraitu iragarri zutenetik. Nire gai gustokonetako bat da, baina hala ere, gutxitze egiten dugu hemen, La Oreja de Van Gogh euskal sorkuntzan ere halako aferak izan ditugula, ez? Azken aldian pentsatzen jarritan hau, beti
Tila orejara begira gaudela, baina, en fin. Quedarán los buenos momentos de ayer que fueron de los dos y hoy solo quiero creer que recordarás las tardes de invierno por Madrid, las noches enteras sin dormir. La vida pasaba y yo sentía que me iba a morir de amor al verte esperando en mi portal, sentado en el suelo sin pensar que puedes contar conmigo. Ingelesez ere ezin zerrendatu zenbat abesti dauden eztia edo honey aipatzen dutenak. Izan ere, bikote edo maite duzu norbait deitzeko ere erabiltzen dute hitza. Eta abesti horietako bada All I Ever Need Is You, Cher abeslariarena. Gaurko egunez jaio zen Cherilyn Sarkisian. Cher ez izenez ezagunagoa den abeslari eta antzesle armeniarra. Sony Cher talde osatu zuten 1960ko hamarkadan. Sony Bonorekin eta arrakasta handiko diskoak argitaratu zituen. Zineman eta antzerkian ere lan ugari egina da. Eta Oscar saria eman zioten 87an Monstrak filmean egindako lanagatik. 2005an Living Proof The Farewell Tour amaitu zuenean holtzak utzi zituen, baina ez edonola. Guinness errekorren liburuak bakarlari baten historiako birarik arrakastatsuena bezala katalogatu zuen bere garaian. Baina ez zuen lan alde batera utzi, 2010an Burles musikala estrenatu zuen, 7 urtean bere lehen filma, eta 2013an Closer to the Truth kaleratu zuen, 12 urteren ostean bere lehen estudioko albuma izan zena. So sad that you're leaving. Takes time to believe it. But after all is said and done, you're gonna be the only one. Oh, do you believe in life after love? I can feel something inside me say, I really don't think you're strong enough, no. Do you believe in life after love? I can feel something inside me say, I really don't think you're strong enough. Eta ingelesarekin jarraitzeko, eta erleak direnez gaur protagonistak ezin aipatu gabe utzi Bee Gees taldea. Hala ere, izenburuko bi horrek ez omen du erleekin zerikusirik. Hala ere, lotura egiteko balio digu Robin Gibb, Britaniar abeslari eta konposatzaileak gaurko egunez hiltzelako 2012an bere beste bi anaiekin batera Barry eta Maurice Gibbekin Bee Gees musika talde ospetsu osatu zuten. 1970ko hamarkadaren amaiera aldera eta 80ko hamarkadan sekulako arrakasta lortu zuten. Taldearen abesti asko nazioartean ospetsu bilakatu zirelarik. Adibidez, Staying Alive, Night Fever, Tragedy, More Than a Woman, How Deep Is Your Love edota The Woman in You. Staying alive, we the city breaking and everybody shaking and staying alive, staying alive. Staying alive, staying alive. Staying alive. Bagoazen musika gehiagorekin, gorko unez jaio zen Israel Aizet Kamakawiole musikari hawaiarra, oso ezaguna egin zen Over the Rainbow eta What a Wonderful World kantuekin. Eta gaurko egunez zendu zen Ray Manzarrek estatu batuar musikari, abeslari, ekoizle eta zinema zuzendaria The Doors taldearen sortzaileetako bat. Talde horren 8 albumetan parte hartu zuen eta USA Today aldizkariaren arabera historiako teklatu jotzaile onena da. Eta gorko egunez jaio zen Joe Cocker, blues, rock eta soul musikaria, 60ko hamarkadan hainbat taldetan ibili zen eta zenbait soul musikariren egokitzapenek egin zuten ezagun, beste musikari batzuen kantuak abesten espezializatu zen eta Woodstock kantaldi famatuan parte hartu zuen 1969an, baita haren oroimenezko jaialdian ere 1984an ere. Grabatu zituen abesti arrakastatsuenetako batzuk A Little Help From My Friends, You Are So Beautiful eta Up Where We Belong izan ziren. What would you do if I sang out of tune? Would you stand up and walk out on me? Lend me your ears and I'll sing you a song. I will try not to sing out of key. Yeah.
Oh, baby, all I need is my love. I say I'm gonna get high. Baina gian kokerren kanturik egokiena guretzako I don't need no doctor litzateke. Woodstockeko bertsio honetan adibidez. Uzten didazu 8 hilabete norezean ibilitako itsasontzi batetik egingo luketen oihua bezala egiten. Lotura begibistan! I don't need no doctor. Oh, doctor can't do me no good. Lotura begibistan, bai, kantu ederra da, baina guk medikuak nahi ditugu eta maite ditugu eta atzo familia medikuen mundu eguna izan zela baliatuta, gaur Irene Irurtzun Sorarrain familia medikua gonbidatu dugu gurera. Eta baita Harrika kolektiboko Uxue eta Edurne ere teknoa ardatz hartuta, aurten ere Izarraldeko naturgunetan egingo dute Harrikada festivala uztailaren 18an, 19an eta 20an. Eta Maialen Tellabide musika tonalaren eta musika modalaren arteko alde horietan ibiliko zaigu. Eta espaldiko partez, gure pianoan eseriko da gainera. Ba, dena pres baldin badago, Inigo, abiatzeko ordu ere badugu. Ondo da entzuleok, maiatzak 20 ditu gaur eta asteartea da ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Julen Goikoetxe Arbegozu egunon. Eta zuri ere. Eta izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 900 eta 83 du. Maiatzak 20 ditu, goizak 10 eta 18, eta gu bi gara, laizter 4 eta geroago 6 eta geroago gehiago izateko asmotan, eta horrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko ongi etorri, naiz irratian zarete bigarren kafean. Goizeko 10 eta 19 ditugun honetan, bagoaz gaurko saioa abiatzera, irten berri den Nabil taldearen kantu honekin. Entzongo dugu orain. Ume bat jolasten parkeko zabu batian, beren bakian unibertsua marrazten ondarle unian. Eurak ez dakize zapore daukon bizitzaren koskak. Eurak ez dakize zer da lagun bateri utze itxia. Bizitzen bizotzetik iez, erlojuen horratzen legez, isurda kostaldetik iez.
Loraia nabilen lan berriaren, epe berriaren eskantu honekin abiatuko dugu gaurko bigarren kafea, eta egunero bezala Maite Dutekin abiatuko dugu irratsaioa. Julen Goikoetxear Begozo, zein da zure Maite Duta? Nik Maite Duta kontatzen hasi aurretik, hor jarri dizut audiotxo bat, eta hori jartzen baldin badidazu, hori entzungo dugu, eta gero kontatuko nire Maite Duta. Irabazita galdu irabazi, bi aurpegia txanpon berean doazi, edo seinal horretan nahi badugu hazi, horixe da erronka pitatik ikasi, edo seinal horretan nahi badugu hazi, horixe da erronka bitatik ikasi. Entzun dugun bertso hori, eta kabesten entzun duguna, Iñaki Artola pilotaria zen, ze pilotaria izatez aratago, bertsozalea eta bertsolaria ere badela esan dezakegu, eta duela gutxi idatzi duen bertso sorta bat da, bertso sorta horren azken bertsoa entzun dugu, eta bertso sorta horretan Iñaki Artola ari da galtzeaz, irabazteaz, kirolean sarri gertatzen den hori galtzea, irabazten jakitea, galtzen jakitea, honen nolabait ere ez dakit jatorria edo harimuturra badu, duela urtebete inguru izango da gutxi gora bera, Argia komunikabidean Iñaki Artolari eta Jokin Altunari egin zieten elkarrizketa bat, lehiaren inguruan, kirola, irabaztea, galtzea, eta han, hausnarketa interesgarriak egin zituzten, eta orain agertu da bertsoa.eu webgunean, Iñaki Artolak idatzitako bertso sorta hau, eta uste dut, entzunaldi bat ematea merezi duela, uste dut guztira 12 bertso edo direla, eta hausnarketa interesgarriak dira, eta bertso hori baliatu nahi izan dut, Maite Dudalako Iñaki Artola berriz ere goi mailako pilotalen mailako buruzburuko txapelketako finalean ikustea, duela hilabete pare bat, binakako txapelketako finala ere jokatu zuen, orduan ez zuen irabazteko zorterik izan, oraingoan Jokin Altuna amezketarraren aurka hariko da, eta, lehiarra izaki bata, beste amezketarra izaki, giro oso politari da sortzen, finalaren buelta horretan, bateko sarrera kontuak direla, beste ondorengo ospakizunak direla, eta hori, Maite Dut alde batetik, horixe Iñaki Artola berriz ere, final batean ikustea, duela urte batzuk, finalerako txartela lortu zuen, baina lesio bat tarteko ezin izan zuen final hori jokatu, eta oraingoan, espero dezagun inolako arazorik ez izatea, geratzen diren 2 aste hauetan, eta final hori jokatu, eta final horretaz gozatzeko aukera izatea. Dena ez da polita izan, eta igandean, Iñaki Artolak bere finalerdia amaitu bezalaxe jakin genuen amezketan, mutiloso pilotazale bat, Joseba Larreta, Latu, hiltzela, 38 urterekin, herrian oso ezaguna inguruan ere bai, eta horrez apustu zuen nolabait ere Iñaki Artolaren finalerako sailkatze hori, beraz, hori maite dut Iñaki Artola finalean izatea, eta maite ez dudana da, Laturen eriotza, hemendik besarkada bat ingurukoi. Nere Maite Duta atzo arratsaldean gertatutako zerbaiten inguruan Tolosaldeako Sahararen aldeko elkarteak, Tolosaldea Sahararekin elkarteak 25 urte beteko ditu aurten, betetzen ari da aurten, 2000 urtean abiatu zuten egitasmo horri mende laurdena igarota dagoeneko, eta egia esan nahiko harreman izan dute eurekin, batez ere azken hamarkada honetan, kanpalekuetara joateko lehen bidaiaietan, euskara munduan dokumentalo osatzerakoan eurengana jo nuen, banituelako lagunak bertan, eta Gregori Izagirrerekin egin nuen bidaia Esmarako kanpalekura, antxe nolabait euren familiak hartatu ninduen, gerora oso gertutik bizi izan dute Saharako gatazka, Saharari kantari lehiak eta irabaztean han izan ginen jotzen, Fisahara jaialdian, han ezagutu genituen Munina eta bere familia, eta nolabait nahi gabe ere, barru-barrutik bizi izan dudan gatazka bat izan da. Duela urte batzuk ere eskatu zidaten, egiteko, oporrak bakean kanpainarako proiekturako kantu bat, bueltan jaio zen horrela,
Baina atzo konturatu nintzen bueltan jaio zela, Tolosaldeako neska gazte batek eta Saharako neska gazte batek elkarren artean kontatutako historio batetik, ez? Asko eman digun elkartea da, uste dut euskaldunoi Saharar herriak gauza asko eman dizkigula, naiz eta sentsazio batzutan den guk ematen dugula, guk garela, ez? Aruntza nolabait, izan janak, izan laguntza logistikoa edo bestelakoa bidaltzen aritzen garenak. Eta kasu honetan, niri elkarte honek eta bakoitzari bere tokiko elkarteak ere uste dut ematen digula asko munduan bizi den ziurrenik egoera injustuenetako bat eta luzenetako bat eta arduragabekeria politikoaren adibide handienetako baten inguruan. Eta gehi esan oso polita izan zen dokumental batean atzo 25 urte horietan egin dutena ikusi, bizi, horrekin unkitu, eta eurentzat kantu pare bate jotzea. Nolabait ere ez diodan bezala kantu horiek euren lanetik eta euren ezagutzatik eta eurek erakutsi didatenetik sortutakoak zirelako. Beraz, nere maite duta, Sahararen alde dihardu zuen elkarte, voluntario eta aktivista guztiei, eta bide batez zuen lanaren ondorioz gu ere, sasi aktivista eta Saharar herriaren lehen guzu edo anai bihurtzen gaitu zuen horiei. Gure duneta zure dabe lezetik urrun bada garaia berriz jaio. Eta Nabilen lo kanta honekin egin ditugu azken minutuak eta txatari begirare jarri beharko dugu gure gaurko lehen gonbidatuak agurtu horretik. Gorkak diogunon, gaur biok, gaur ondo portatuko da epailea. Informatibotan naiz irratiko guapoena dago Aritz. Ara, hori ere baldeu. Nik ez dute Aritze aurrez aurre ezagutu oraindik, Gorka. Beraz ezin dizute informazio hori berretsi edo nabardurarik egin. Inigok dantzan 12, Julenek 10 gaur. Julen. Bueno, hori ere... Egizu, atzo negarre inuen nota txarra jarri zidatela komentxatean. Nota txarra jarri zizuten atzo? Azken aldian, joera hori dagoela. Bai. Lehen bertso giro aipatu duzu, bertso gintzen ere badago, ez? Batzutan bertsolari batzuk puntuazioak erresago edo lortzen dituzen sentsazioa, beste batzuk kosta egiten zaie. Kontuz, meloi koskor bat irigitzen ari zara. Kiston meloia da, Bai. Baina horre, badago batzutan izarra eta izarrik gabeko jarrera edo joera horiek, eta uste dut horre ere nabaritzen dela, hemen meloia hau zabaldu eta norbaitek meloiarekin jarraitu neko balu ere, ni preste, baina orain esan barra daukadana da, atzo negar pixkat egin nuela, eta gaur Gorkak nota ona jarri didala dantzan. Julen, bertsolari izango zea? Ez dut uste. Baina Julen bertsolari balitz, puntuazioetan ere izarrik gabeko horietako alitzateke. Sasikoa. Bai. Goizeko 10:29 minutu diren honetan, bagoaz esan da bezala, gaurko gure gonbidatuak orkestera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Hegemonia kultural eta identitarioak nagusi diren egungo eskaintza kulturalean, harrikadak protagonismoa ematen die musika industrian historikoki baztertuak izan diren emakume, pertsona trans eta ez bitar, eta orokorrean queer direnei. Programazioan artista hauek lehenestearen bitartez. Beraz, egiturazko diskriminazio sistemei aurre egitea eta aldi berean kalitatezko eskaintza kultural bat osatzea du helburu harrikadak. Harrika kolektiboko kideen hitzak erabili ditugu, aurten ere uztailean egingo den Harrikada festivalaren lehen definizio bat emateko. Tekno ardatz hartuta, aurten ere Izarraldeko naturgunetan egingo da festivala, uztailaren 18an, 19an eta 20an. Festarako tartea izango da, tailer eta jarduera ezberdinak egiteko ere bai.
Inguru paregabe batean, bertakoen harrera onarekin eta bueltan inguruarekiko errespetua azalduz. Azaleko azalpen bat egin dugu, baina gurekin ditugu festivalaren antolaketan diharduen Harrika kolektiboko Uxue Alonso eta Edurne Askaso. Egunon eta ongi etorri, bioi. Egunon, eta eskerrik asko. Zer modu zaudete? Primera. Hombre, erotuak apur bat, antolakuntza eta badakizue, baina ondo, aurrera. Bueno, berehala hasiko gara festivalaren ingurukoak, Harrika kolektiboaren azken hilabetetako bilakaeraren ingurukoak aztertzen, baina gure gonbidatu guztiei bigarren kafean egiten ditugun elkarrizketa guztien hasieran bi galdera egiten dizkiegu. Kasu honetan, bi zaudetenez, bi galdera egingo ditugu, bakoitzak bat erantzun beharko du, hori zuen artean erabaki, eta Inigo ez dakizuk egingo dituzu, nik egiten nahi duzun galdera bat. Nik plazara hondiz egingo ditut, Zuretzako oso. Normalean goiurik egiten ditu, baina gaur goiurik jai zuen eta nik hartuko dut bere lekukoa. Bueno, galderak bi dira, normalean gonbidatu bakarra denean bi galderetako bat aukeratu behar du, gaur bi zaretenez, bakoitzak bat aukeratuko duzue. Zuek zuen artean konpondu. Gatazka txiki bat gehiago, erabakitzeko orentxe zuen guztien artean. Lehenengoa da, nola visualizatzen duzuen edo nola nahiko zenuketen izatea zuen hileta. Zuen hileta? Zuen agurra, zuen hil osteko momentua. Dei diezaiogun isa, ez dauka zergatik hileta estandar bat izan dela. Eta bigarren galdera da, oraintxe zinema zuzendari bat baletor esatea zuen bizitzako pelikula bat egin nahi duela, baldintza da, zuen bizitzako momentu konkretu bat bakarrik aukeratu dezake zuela, pelikula hori egiteko. Beraz, zinema zuzendari horri, zuen bizitzako ze momentu esango zenioketen dela zuen pelikula egiteko momentu hori. Bi galdera, zuek aukeratu Uxue, Edurne, bakoitzak zein hautatzen duen. Ni igual zinemako galdera aukeratuko nuke, eta izango zen, igual aurreko urtean egin genuen festivala bigarren edizioan, igual izango zen prestaketa, aurreko astea, festivalaren asteburua eta desmontaia. Izango zen drama bat. Pelikula de drama. Bueno, drama, hola, tinte komikoak dituen drama bat, esan dezakegu. Bai, noski. Humor negro. Humor negro, bai. Eta, bueno, baina drama. Bukaera drama, desmontaia drama izango zen, baina bai. Ados, hori lehenengo aldera, bigarrena. Niretzako, zalantzari gabe, un funeral irlandesa, esaten dena, eta urte horretako harrikada edizioa, izango zen nire bizitzaren omenaldia. Nire eduki dut oso argi beti, ni hiltzen nahi zenean, por lo que sea, nire gertuko jendeak ospa desala nire bizitza, eta ez nire opaina, hau bai da, larruz jantzita eta estetika un poco kink, hori bai. Así que, nire ama, o lo que sea, tokatuko zaiore bai. Ondo da, baditugu bi galderak erantzun da Julen, nola baite murgiloko gara harrikan. Bai, hori da, ja, jaialdiaren nondik norakoetan hasiko gara, desmontaiarena eta hori bukaera alderako dugu. Bikote, esan diguzu, sarreran, galdetu dizuegunean zer modu zaudeten, nola baitere, ari zaretela jada ez, antolaketa, ez dugu zama esango, baina antolakunta horren intentsitatea bilabeteren faltan gora doala somatzen, konta duzu, nola doaz, prestaketa lan horiek? Egia da aurrekurtean, baina askoz txukunago ari garela eramaten guztia, ze hasi ginen, iraian egin genuen nolabaiteko buru hausketa bat, nahi dugu egin beste bat, bai ez, eta nola antolatu, eta hortik, ikusi genuen lantalde polita geneukala, jendea, kapital humano oso ona, eta hortik banatu genituen lantaldeak, ez? Niri interesatzen gehiago zaintza, eta zuri produkzioa, eta eta hortik atera genituen 5 lantalde, ez? Bai, hanbat lantalde, bai. Eta hasi ginen batzen, urritik, eta orain ja bada momentuan, non guztiokin ari garen batzen, eta orain ja da momento histeria kolektiba. Bai. Baina bagaude. Bakoitza bere zatitxoa egin du, prestatu du, eta orain gaude, hori, guztia batzen, eta da pizkat, esfortzu gehiena, ez? Azkenean, bakoitzak bere zatitxo egiten duenean, da pizka bat bakoitza berea, baina gero kolektibo bezala
dena batzen dugunean, pues, zailagoa da, baina bueno, ondo. Bagoaz. Pasaren urtean baino hobeto pizkat. Askoz hobeto. Porque pasaren urtean izan zen, hori, azkenean lehenengo aldiz izarran, orain aurten ja perspektiba da beste bat, porque ja izarran egon gara, badakigu ezagutzen dugu, badakigu non egin behar dugun pixka bat lan gehiago eta nonez, eta orduan, ondo, oso gustora. Gutxinaka, bai. Bueno, hori ere garrantzitsua da, baina histeria kolektibo momentuek beharrezkoak dira, eta uste dut onuragarriak eta dena direla, lantalde batean, norbera konturatzen denean, ez dela bera bakarrik estu dabilena, eta iritsi ezin da dabilenaren sentsazioa duena, horrek neurri batean, alde batetik, norbera lasaitzen du ikusten duelako ez dela bakarra, eta gero konturatzen zara, dena berdin gaude, honek aurrera egin behar du, gauzak aterako dira, beraz, histeriaren barruan goazen lasaitzera. Bai. Histeria hori behar. Gure artean ere zaintza lan asko dago, gure artean ere asko lasaitzen gara, benga lasai, goaz pixkanaka, osea, zaintza lana ikusten da, hori da, eta nabaritzen da. Esan diguzue lantalde ezberdinetan banatzen zaretela, horrela, pixka bat entzuleak kokatze aldera zenbaterainoko dimentsioa duen jaialdi bat hitz egiten ari garen ikusteko, zenbateko lantalde, antolakuntza talde hori zenbat pertsonak osatzen duzu gutxi gora bera? Orain momentu honetan ikuste 20 bat lagun gaudela oso aktibo, eta horrelako kolektibo batentzako asko da. Ze hasi ginenean harrika kolektiboarekin ginen 4-5 pertsona, eta orain izatea 20 bat pertsona gainera, no satelitez, batzutan etortzen direnak ez, pues aktibo dena guztiak. Gero ere bolondrez pilo bat dauzkagu, baina, bueno, aktiboki 20 bat pertsona gutxi gora bera, hainbat lantaldetan. Eta lantalden ikuste egin genituela 6, ez, pues horre dago produkzioa, hornigaiak, prentza, bueno, zaintza, bolondrezak, eta gero apur bat hori guztia uztartzen duen talde motore bat, baina, bueno, jerarkikoki ere ez daukanak indarre edo pisu gehiago, gero ere gertatzeko gauza txarrak, edo, bueno, azkenean olako asambladetan gertatu hori dena ez genuen nahi, eta baina, bueno, batzutan erabakiak hartu behar dira, eta norbaitek hartu behar zituen, orduan, bueno, jarginen hor 4 pertsona, eta apur bat koordinazio moduko bat egiten, eta hasi ginen batzen, eta bakoitzak berea egiten, eta ematen du ez, edo, bueno, igual jendeak ez da, nik ere ez nekien zer zen festi bat egitea, gok ez genekien, eta da, burua uste bat, lan kristona, eta... Kezi Pepsikaz, kezi besteak, kezi erabakietan zenbateko metroak, eta klaro, eta jaima, eta hau, eta da lan asko. Baina, bueno, egia da, jartzen baduzu, banatzen baduzu lana, eta espezializatua dagoen jende, gainera guk sorte daukagu segure lantaldetan jendea badago kontrolatzen duena lantalde horretaz, orduan asko zerrezago da lan egiten. Bai. Orduan, bueno, baina lan asko da, lan asko. Eta gainera, lantaldetan, osea, ez da izan, zuri tokatzen zaizu hau, zuri tokatzen zaizu hau. Ez, osea, gure artean egon zen galdeketa bat hasieran eta zuri zer gustatzen zaizu. Nik ikusten naiz gehiago prentza taldean, edo ikusten naiz gehiago hornigaiak, edo... Eta orduan, bakoitza erabaki zuen ikusten zen lekuan. Pentsatzen dut, iazko esperientzia horrek ere, aipatzen zenuten orainez, jaimak non jarri metroak, distantziak, hau hemen hobeto, beste aldean hobeto, iazko esperientzia horrek erakutsiko zizuela, hau kasu horren urterako aldatu behar dugu, ondo dago, eta horrek ere esan duzuena ez, iaz baino komatxo artean ez dakit hitz egokia de, baina erosoago ari zaretela lanean, esperientzia horre balio du horretarako. Bai. Pentsa, aurrek urtean kasi erabaki genuela, orain, kasi, entre comillas, egingo genuela, eta orain aurten erabaki genuen iraian egingo genuela, orduan hilabete guztioik izan dira, lasaita. Orain erotua gaude, baina egia da, errealitatea badela, ondo gaudela, ari garela dena garaiz egiten, eta badaukagula precedente bat, eta asko ikasi genuen. Bai, asko, osea, niretzat izan zen, kristoneko ostia bat, barkatu hitzagaitik, baina, lan, osea, buruarekin eta fizikoki ere justo aste hori, osea, izan zen kristoneko hori, pues, begiak irekitzea, ez? Eta, bueno, azkenean, osea, ni nahiko lasainago, ze konparatzen pasaren urtearekin, uste dut oso ongi gaudela.
Bai, azkenean autogestiotik eta bolondresa den festival bat beti zailagoa da, ez? Norbait kontratatzen baduzu eta zautu supuesto, mi dinero egin nahi duzuna, ez hau. Azkenean bada buru hausketa handiago bat, baina merezi du eta asko ikasi dugu eta nik uste errore horietatik ere bagaudela berrera ikitzen eta ikasten asko. Orduan. Aipatu duzu, kuadrilla polita zaudetela, lantalde ezberdinetan banatuta, Harrika kolektiboren inguruan aurreko elkarrizketak egin izan ditugunean, Uxue bai zurekin, bai Galder. Aipatu izan dugu ez, Harrika kolektiboa, nolabait ere Gasteizen kokatzen dela, baina Euskal Herriko eta Euskal Herritik kanpoko beste puntu ezberdin batzuetan ere sarea sortzeko ahalegin horretan ere aritu zaretela. Harrikada festivalaren antolakuntza lantalde horretan, sare horretako kideak ere hartzen dute parte? Bai, guke bolondrez egin genuen galdetegi bat, nolabait aurrek urtean etorri ziren hoiei bidaltzeko eta apur bat gehiago irekitzeko eta auki dugu sorpresa handiak euki ditugu, de repente Jaén, Albacete, olako jendea apuntatu da gurera, ez? Eta egia adibidez Bilbon saretze eta sare oso polita ari garela sortzen, Alkon de la Lonan egiten dugu jaia, eta Euskal Herri mailan, Nafarroan, incluso Iruñan, eta Sakanaldeko peñita bat dago hor, baina, de repente ikusi dugu estatu mailako jendea ere apuntatu dela bolondrez bezala. Eta hori asko posten gaitu, ikusten dugu noraino heltzen den ere Harrikada festivala, ez? Bai. Atzerriko jende ere bai, de repente alemaniar batzuk apuntatu dira, osea que a ver. Bai, oso ondo. Noraino iristen den, edo beste modu batera esan da, nola zabaltzen ari den? Hori da, baita. Zuek oraingoz behintzat mugari jartzeko asmorik ez duzue? Ez. Mundu guztia da ongi etorria, beti ere, beti komentatzen duguna, ulertzen dituena gure baloreak, beti ongi etorria da. Uxue Edurne, goazen pixkanaka aurtengo jaialdiaren ondik norakoetan edo sartzera, Izarran errepikatuko duzue, Izarrako naturgunea, gu sarreran ere aipatu dugun bezala, iazko esperientziaren ondoren, ez dakit, oso argi zenuten Izarran errepikatu nahi zenutela, bertakoekin nolako harremana izan zen lehenengo ekitaldi hartan, eta horrek ere indarra eman edo baieztatu zizuten bertan jarritu nahi zenutela, nola izan da Izarran errepikatzearen prozesu hori? Bai, hori, bukatu zen momentutik esan genuen, urrengoa, bertan ere egin bar genuela, bertako jendea oso eskertuta egon zen, azkenengo gunean etorri ziren gure gonbidatu genien herriko jendeari hori bertara festivala ikustera eta nola aldatu genuen bere kanpoa eta oso eskertuta zeuden bertako jendea oso eskertuta egon zen. Guk ere oso argi geneukan nahi genuela alba genuen, ez? Osa nahi genuen ere, baiei alkatearekin eta bertako jendearekin hitz egitea, aber, ze gauzetan egin genuen gaizki, ze gauzetan egin genuen onde, porque azkenean olako gauza bat antolatzea herri txiki batean baditu bere zelitasunak. Baina egia da, herrianen erantzuna izan dela paregabea, oso eskertuak egongo gara beti, eta bagaude, eta guk esan genuen, ematen badigute aukera, guk errepikatuko dugu zalantzari gabe, eta hala izan da, eta guretzako da, eskelekua da, oso aproposa egiteko horrelako gauza bat, oza, ni queriendo, ematen du dagoela montatua, piztena dauka, dago beste kanpa txikitxo bat hor jartzeko furgonetak, ez dakiz dago oso ondo antolatua, eta, egia da herritik apurtxo bat holan dagoela, orduan ez dago erdialdean molestar, beti molestatzen duzu, modu batean, baina ez da inbesterako. Eta tratua jendearekin ari da izaten oso ona, harremana saiatzen ari gara egiten, jende lokalarekin, bertako produktuekin, jartzen dugu garagardoa, baiaz garagardoa, bertako garagardoa da, apur bat, eman eta jaso, esaten dena. Hori esateran induan, iaz Izarran egin ostean, aurten errepikatzeak, lagunduko duela, esaten duzuena, oso ondo harrera ona somatu zenuten, oso gustora sentitu zineten bertan, lehen sareak aipatu ditugu, hor ere, Harrika kolektiboa eta Izarraren artean ere ikusten da, argi eta garbi sare bat eguntzen ari dela. Bai. Bai, eta gaude superpozik. Osa, guretzako gainera, eske genukan oso argi nahi dugu Gasteiztik atera, nahi dugu herri txiki batera eramatea, txikia, Izarra, baina nahi genuen atera, eta ere Arabar landa eremuari ematea daukan garrantzia eta daukan presentzia, eta harremana izan da zoragarria. Gauzak egongo dira, eta seguro
pues hori, konpondu beharko digutugula edo ez, baina orokorrean ezer ezen gertatu, dena joan zen oso, gero, pues, jo que sei, igerilekuan egiten genituen gauzak, familiak ere etortzen ziren umeekin, eta nolabait ez zen bakarrik txampiñoi bat, ez, heltzen dena herri batera hacer tu mierda, eta irabaziak egitera ez, hori desde luego ez da gure ideia, eta ez zen gure ideia, eta nik uste hori ulertaraztea izan eta zena. bertako jendea ere, hori, uzuek esan duena, piztinan bertan egiten zen, pues, hori, piztinan zegoen pintxada bat, eta orduan, arratsaldearen zehar, pues hori, zegoen musika, eta familiak eta bertako familiak guregana etortzen ziren, eta jo, ze polita, hau egin duzuela, ze asteburuain, pues hori, ezberdina, azkenean, gauza ezberdina bat da beraientzat, eta jo, super eskertuta. Bueno, aurtengoari begira jarrita, sarreran aipatu dugu teknoa ardatz hartzen duen festival bat dela, horrez aparte, tailerrak, perfoak denetik izaten da, horrela modu orokorrean eta titular bat eskatze aldera. Aurten, iazkoarekin alderatuta horrela aurreratu daiteken ze nobedade izango du, harrika da festivalak? Ba, asko. Asko, Julen. Aurten hemos tirado la casa por la ventana esaten dena, eta egia da teknoari bai, baina nahi genion ere eman beste kutsu kultural, askoz kulturalagoa. Eta, bueno, nahi baduzu gero sartuko gara artistetan eta, baina, bueno, azteko igual justo performance eta tailerretan eman diogu buelta handi bat, eta eukiko dugu, ez dakit ezagutzen duzuen, Panrike, tu amigo extraterrestre, Granadako satelite bat, etorriko da gurekin. Kriston poza ekartzen diguna. Bai, gure Andriaina drag show ere eukiko dugu gurekin, gero Sibari tailerra eukiko dugu ere bai. Psikologia tailer bat ere eukiko dugu. Bueno, pues, hainbat zaintzaren inguruko lanketak egingo dira, tatuaje tailerra, gema tailerra. Gema tailerra, hori hortzetan eta ipintzeko gema tailerra, gero zaintzagunean ere, bueno, gero sartuko gara zaintzaguneari buruz hitz egitera, baina, bueno, zaintzagunean ere, hori, tatuaje edo pegatina eta apaintzeko, bueno, hori, gauari begira apaintzeko hainbat gauza itzengo ditugu. Eta horriko da ere pertsona bat, bueno, gurpildun zera batean ibiltzen dena, eta sua, olako, borobiekin ibiltzen dena sua egiten, oso ikusgarria izango da, eta leoku emango zaio, igual aurrek urtean, igual apur bat utxunez geratu ziren gauza batzuei, kulturalagoak edo herrikoiagoak direnak, inkluso igual, pues ez bazaizu igual asko teknoa gustatzen musikalki, badago aukera beste musika edo beste eremu batera joateko, pues disfrutatzeko bakarrik egunez, edo beste hori, tailer oso interesanteak eta oso ere hori, piztinan ere pintxadak errepikatuko dira, hori, gunean zehar, pues piztina disfrutatzen dugun bitartean, musika ezberdinak entzuteko aukera izango dugu. Poco más mamarratxeo, ez da teknoa. Hori da, pizkat más hori da. Batzen zaiguna. Gau oso teknoa entzun ondoren, igual goizean pizkat dantzatzeko... Bai. Eta hori ze. Entzule izango diegu bide batez, harrikada gidoitxoa festivala.com webgunean daukazuela, informazio guztia eskura, sarrera salmenta ere bertatik bideratu daiteke. Nobedade asko aipatu dizkiguzue, bikote, artisten inguruan ikusi dugu, 20 bat artista edo badaudela iragarrita zuen webgune horretan, bertakoak, kanpokoak, horrela guzue nola baiteko, entresaka txiki bat zer azpimarratuko zenuke artisten inguruan? Hori baino guk, aurrek, beti esaten dugun bezala, nahi genuen gurea ez da bezoiko kartel bat, nahi izan beharko zen kartel bat da, eta ez, azkenean guk programatzen ditugu emakume eta gorputze disidenteak, baina askotan esaten digut, emakumeak bakarrik edo ez dakiz zer, pues ez, hau da, egitan gure realitatean ez dagoen kartel bat, orduan guretzako da posa handia ematen digulako kartel bat iragartzea, eta oso posi gaude horrekin. Eta, bueno, gure cabezas de kartel. Hori da, adibidez daukagu Das Arras, dela errusiar artista bat, oso polifazetika, ez bakarrik musikalki, baina gero ere naturalekin harremana ditu, eta, bueno, nahiko polifazetika den artista bat daukagu. Bai, gurekin egon zen jai 2000 egindako jaio batean, eta egia da, bueno, pertsona moduan zoragarria dela, eta olako gurera etortzea olako gauza batera Das Arras bat, ez da, como guau, zertan ari gara. Gero, bueno, daukagu Aerea.
hauek Madrildar duo bat dira, eta hauek ahotsa eta produkzioa, baina live moduan egiten dute. Aurten egia da live kontuari eman diogula garrantzia, eta ikusi dugulako aurrekurtean oso ondo funtzionatu zuela, eta ikuko dugu gurean live bezala Judy, orain gure Gasteizkoa dena ere bai, egiten duela live, Lois Zenbel gure lagunak ere direna, live moduan, eta hoiek. Bai, gero ere, Espainiar estatuan entzun den izen oso handi bat, Aida Blanco da Asturiar neska bat, eta, gurekin Jimmy Jassen ere pila bat egunetan egon da, eta oso gustora, oso ondo dantzatu dezakegun musika bat da, eta asko gustatzen zaigu. Eta gero daukagu ere, akueia, badela DJ ganesa eta estatu batuar neska bat, guretzako oso posgarria da berukitzea hemen, ze orain eszena internazionalean dagoen pertsona razializatuenetariko bat da, edo gutxi daudenez bera bat da, eta asko posten gaitu gurekin egotea. Horri ere beste perspektiba internazionalista eta rasista ematen diolako, eta bera eta bere diskurtsoa oso importanteak direlako ere gurean egotea. Eta gero, adibidez, Jako, da DJ produktora turkiarra, da residente Berlinen, orduan, guretzako ere garrantzitsua da, Berlinen tekno estena oso garrantzitsua da, eta residente bat, hainbat, gure festivala etortzera, ilusio asko ematen gaitu baita. Eta hauek apur bat internazionalak, eta gero gugia gure maite... Gure DJ maiteak eukiko dituguna, gureak, Anderarze, Eteranal, Nerin Bilatek, Kalbatak, eta bestain bat seguru ez ditugunak aipatu, baina kartelon. Dentena ere ez du aurreratuko, jendeak deskubritu du joan da dira, eta deskubritu du. Hori da. Pixkanaka amaitzen joan behar dugu, baina aipatu diguzue, eta askotan Harrika kolektiboaren inguruan ere hitz egin izan dugunean, eta Harrika da festivalaren inguruan aritu izan garenean, zaintza da, ez, erdigunean agertzen den beste kontzeptu bat, eta aipatu duzue zaintzaren inguruan ere, prestatuta daukazuena zero, aritu nahi zenutela, konta iguzue? Festivalean bertan daukagu postu bat, deitzen dena zaintzagunea, da gure gune bat, bertan beti egongo dira hainbat pertsona, eta, Harrika kontzeptuan, lehenengo gauza da, zaintzan hori da, zaintzan oinarritzea, orduan, azkenean festivaletan gure... Bai, azkenean nik uste beti esaten duguna, Harrika ez litzateke existituko, zaintza ez balitz existituko, eta guretzako igual hori egitea festival batean orain dagoen makrofestivalen auzi honekin guretzako zen ezinbestekoa handitzea, gure presentzia, gure lana protokoloari buelta bat eman diogu, ari gara handitzen, ari gara birrantolatzen guztia, eta bertan egingo dugun lana askoz txukunagoa ez dakit, baina jarriko dugu postu bat, egongo gara gutariko jende gehiago egongo gara, eta apur bat, beti esaten duguna, emakumeok eta pertsona disidenteok jaieremuan egiten duguna beti, baina ikustaraztea, eta horrelako horrelako festival batean zaintza izatea jaiaren erdigunea guretzako zen ezinbestekoa, orduan horri nahi diogu presentzia eman. Zaintza postua, bere ideia da, zu momenturen batean, deseroso egoten bazara, edo, ez dakit, igual, ere gaizki sentitzen bazara edo lako zerbait, bertara joatea, digamos, como punto de apoyo, ez? Hori da dugun ideia, ez? Baina, gero ere, bertan ere esan dugu ere, mertxana eukingo dugu ere saltzeko, gero tatuajeak, pegatinak eta apaintzeko ere izango dugu bertan gure txokoan, baina hori, ez da como
Bai, eta igual ezagutzeko puntu bat ere. Hori da, Jende asko bakarrik do, orduan hor badakizu egongo dela erreferentezko norbait, orduan alzara gerturatu, hitz egin, ez dakit zer, orduan Hori da. guretzako horri presentzia handiago bat ematea zen ezinbesteko aurten eta horretan gaude, hortan Bai, hori lanean da. gaude horretan, osea que oso pozik, oso erotuak ere bai horrekin, baina oso pozik. Bukatze aldera joan behar dugu, galderatxo bat, horrela oraindik 2 hilabete geratzen dira, sarrera salmenta zer moduzko martxan doa? Ba, ondo. Ondo, Egia esaten badizugu, bai. ondo. Badizugu barkatu, Hori ondo. Ondo. Oso posi gaude, beti, bueno, hemen egiten dugu ere deialdi bat, azkenean festival edo festa autogestionatuak, pues, bueno, autogestiotik abiatzen dira, eta batzuetan diru aldetik zaila dago, ez daukagu inbertsore bat oratzetik dirua jartzen duena, eta horri, bueno, azkenean gure diru iturria, pues hori, sarrerak dira, orduan, baina, bueno, egia da, ondo goazela, posi gaudela, eta ari garela eukitzen oso erantzun ona alde horretatik, orduan oso posik. Baina, bueno, deialdia hemen dago ere. Etorri nahi duena sarrera erostea. Hemen gaude. Oso ondo pasatuko duzuela. Festival oso berezi eta oso divertigarri bat da. Eta hori, Etorri gurekin. Du, harrikada gidoitxoa festivala.com webgunean, jaialdiari eta sarrerei buruzko informazio guztia, aizu Edurne, orain bururatu zait, akaso aurten desmontaia horretan grabaketa egin, urrengo urteko ekitaldian, pelikula horren estrenore egin dezakezuela. Drama. Igual egiten dut, igual egiten dut videoblog moduko bat. Egunero hile gutxienekin, baina, bueno, bai, eske... Eta horrengo kafean komentatzen dugu. Hori, Hori, beste elkarrezketa baterako aitzekia izango dugu. Uxu eta Edurne Harrika kolektiboko kideak, eskerrik asko Harrikada Festivalaren ondinorakoak azaltzeagatik, eta aurreran tenere izango dugu elkarren berri. Eskerrik asko, bueno, eta zuek ere gonbidatuak etortzera. Hori da. Eskerrik asko, zain asko. Agur. Ezo Julen, gu gara horretan Frantziako turra egiten hariko gara, baina etapa artean akaso eskapada egin dezakegu, bai? Entzuleok, Keleporen more kantuanekin egingo dugu eguerdiko 11:00 bidea, eta azken ordukoaren bila salto, estudio zentraletara segituan gurekin, Maialen Tellabide dagoeneko hemen da gure laborategian. Goizeko 11:00 puntuan eta bagoaz estudio zentraletara azken ordukoaren bila, Aritz Santamaria lankidea antxe dugu eta egunon, Aritz? Egunon. Bada azken orduko albisteain kontatzeko tenorea dugu. Larrialdi kasuetan 900-912-088 telefonora ditzeko eskatu du Jaurlaritzak, 912 zenbakiak gogora berak baititu. Beraz, hitzaraldiaren ondoren 912 zenbakiarekin arazoak daude estatu mailan. Esan bezala, larrialdiak kudatzeko zentroko langileak astelehen gauean jabetu dira arazoez eta gora berak kausaz gertatzen omen direla esan dute. Arazoa konpondu bitartean, errepikatuko dugu 900-912-088 telefono zenbakira deitzeko eskaera egin dute horren bestez. Eta HTA-ren aurrea sozial baten aldeko apostua egin du.
Arabako Lautadako kuadrillak egungo trenbide sarea modernizatzeko aukera aztertzeko eskatu dio Espainiako gobernuari. Abiadura handiko trenaren proiektuaren aurrean proposatu dio aintzat har dezala tren publiko eta sozial baten aldeko plataformak prestatutako alternatiba. Bukatzeko, kultur albiste bat izan ere, Miren Amuritzaren playback eleberriak 2008ko 111 akademiaren saria jaso du. Susa argitaletxarekin kaleratutako eleberria 15-16 urteko neska baten ahotsetik ikasturteko bateko kontakizuna egiten du Amuritzak. Ahozkotasunetik gertu dagoen hizkera moldean. Eskerrik asko Aritz Santamaria, eguerdiko 12etan informazio gehiago hementxe naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea. Ara, Oiana, hemen ze hartu zaigun, bekatoros bat? Hemen gurekin da Dom, Euskal Ilustratzaile Grafiko eta marrazkilari feminista bekatorosa, guk dakigun arte behintzat, alduden Nafarroa berean jaioa 1994 urtean, eta hainbat proiekturen artean akaso ezagunena bekatorosak liburua bera da. LGTB komunitatearekin lotutako beste proiektu batzuetan ere ari da hemen Baixen Nafarroan. Nolatan hasten da proiektu hau, edo nolatan sortzen da gogo hau? Eta gero berriz itzuli nintzarik Euskal Herrira, egiten nuen lanak Glasgondeia askien ganatua zen, baina iduritzen zaitan pixkat egetxegi zela han egiteaz, eta Glasgoko gizartea biziki queer baita, eta transidentitatea biziki azkarra da, LGTB-tasuna orokorki ere ikusten da denetan, karrikan ere biziki presentzia polita badu, eta beraz berriz itzuli nintzelarik etxera, pentsatu nuen, orain, ene aldi zerbait egitea, nahi nuen liburu bat egin, berriz maite mindu nintzen ene lehenbiziko amodioarekin, eta... Historia hori iruditzen zaigu, fascinating. Entregara kotxean komentatzen lehen, eta izan da, bueno, ose. 10 urtez entzatu niz berarekin izaitea, eta memetu batez errandit, ados. Hola eginen dugu. Eta beraz horrek, iman dit Alimaleko kuraia olako proiektu potolo bati luntzea ere. Bekatoros kontzeptua liburu honetan aratago doala edo ez dela, kristautasunak bekatari deitzen dion horri referentzia egiten dion kontzeptu batez, beste leku batetik hartu duzula. Hori da lehenbiziko abiapundua, erraetan umezala ni edo erlijio hortan bizi izaniz eta biziki azkarki, gande guziz joeten nien mezara, eta apesa egiten zen eskolara, sutitu behar ginen egunan apesa, jaun apesa, eta nana. Tipidanik deia ikusi nuen Eliza etzela bat ere leku on bat emazte bat entzat. Eta onuk gutiago LGTB pertsona bat entzat, eta beraz, enetzat bekatuan bizitzea da, pixka bat txiste bat, gehiago da erraitea askatasunean nahi dugula bizi. Ene ustez, bekatuan bizitzea da ere plazejan bizitzea, adibidez, lanari buruz, adibidez, pentsatzen girela gizarte batean zeintan lanaz sufritu behar dugun, eta hori biziki giristinua da ere erraiteara lanaz sufritzea, eta dirua egitea sufritzean, eta adibidez, nik lan egiten dutalarik biziki maite duten lana eta zupat ere sofritzen, eta beraz hori ez da lana. Zeta lana egiten dutalarik behar duzu sofritu, eta berzena ez duzu lana egiten da plazera. I don't see what she sees, but maybe it's 'cause I'm wearing your cologne. Gure webgunean eta podcast plataformetan entzungai. Naiz irratia. Goizeko 11:05 minutu, guaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ustingal, furmi ustingal, farmi ustingal, is je nog halve handen, is je nog halve kakari, is je jerennemon, bohan aan de vingerwala, jerennemon, bohan aan de vingerwala, weinen weet er volmen en weinen weet toe, vallen me jullie kunnen met gras. Aste artea da, eta Maialen Tellabide, gurean da Maialen Tellabide, mikrofonoa, zer daukadan hemen, egunon?
Egunon. Ondo. Vale. Bai, bani ez naiz entzuten nia. Eta bai, bale, jazte, entzuten naiz. Ui, oain gehiagi entzuten naiz. Ez dut nahi. Hortxe ondo, preparen. Vale. Zer iruten entzuten nahi gana? A ber, pixat, hizkuntza ez irratiei arra eta pixat kaleko erabilita una fumada total. Izen burua ikusten duzu eta badirudi eskua teklatuaren gainean jarri duzula horrapun eta zapaldu dituzun teklekin idatzitakoa dela. Fionguala. Hori bera. Gaelikoa da, baina ez dakit entzunun hain dela ez asko da, zoru gotio, baina zer da, asko guztu zitzaitzen da, horraitik jarri dut. Bueno, pixkat bat atorrarira, baina ez dakit, berez ez da oso justifikatu. Izan da gehiago, nahi nuen honekin hasi. Oso, ez justifikatu, ez da justifikatu beharrik. Haunekin hasi nahi nuen, punto. Bueno, baina saiatzen naiz pertsona koherente izaten. Baina, nere inkoherentzia da? Nere egin beharrekin. Zuk honekin hasi nahi baduzu, hasi zaitezke inolako inkoherentziarik sortu. Eta txalauek zuretzat, Maialen. Eskerrik asko. En fin, bueno, Inigoren aurreko asteko eskakizunari kaso eginez, gaur modalitatearen eta tonalitatearen arteko desberdintasunak erakusten saiatuko naiz. Eta ja, denbora galdu gabe, testu inguru pixkatekin hasiko gea. Urtarrian 4 zuen zeundela Inigo, ja harmonia zertzan azaldu nun. Eta batek gehiago jakin nahi baldin badu, jarri dezala YouTubeen Bigarren kafea maiatzak 4. Eta hor topatu dezake kontatu nuna. Maiatzak 4? Ui, urtarriak 4, ez da? Urtarriak 4. Eta hor topatu dezake kontatu nuna, batez ere haian gaurkoa ulertzeko balio halko diolako. Eta bestalde, argi geratzen nahi dut, gaurkoan nota, interbalo eta akorde berdinak dituzten bi sistema estartuko ditugula. Ze modalitatea, tonalitatea ezin da existitu modalitate gabe, eta orduan, horita batez ere kontuan eduki behar da, dela europear sistema bat. Gaur zentratuko gara bakarrik, Europan, geografikoki Europa den hortan, gertatu denaz. Ze hor garatzen den zerbait da modalitatea eta tonalitatea, eta gure musikan erabiltzen ditugun bi baliabide dira, oraindik gaur egun. Gaur egungo musika komertzialean, jendeak musikatzat duen zati handi horretan, tonalitatea erabiltzen da bereziki, edo biak erabiltzen dira? Biak. Jendeak musikatzat duen zati handi horretan. I.Asensio. Ez zeukan inongo kritika edo zeharik, esan nahi nuen, jendearen gehiengoak entzuten duen musika komertziala da, horregatik da komertziala, jende askok entzuten duelako, eta hortin nindoen. Komertziala ez dana ere, horregatik. Beraz, bi modelo hauek, bai tonala eta bai... Bi sistema erabiltzen ditugu, eta modernismoa zitzegin nizuenean, 20. mende hasiera hortan gertatzen den gauza horrekin, justu da modalitatearen eta tonalitatearen aurka doan mugimendu bat delako, eta horreitik da garrantzitsua, sistemarekin puskatu nahi duelako. Eta hori argi geratu da dira hasieratik. Ez dut hitz egingo zerbait exotikoaz, baizik eta entzuten degunan inguruan hitz egingo dut, eta bat eta berestea desberdintzen edo bereizteko zenbait gauzatxo esplikatu hori batez ere. Zeraiatuko nahi zalik eta argien nahi. Ez dugu erronka makala jarri, Jate bale, Inigo. Baina ez tokatzen zan pixkatola, baina justuko jurik jai hartu duela nahita. Esan du, bestela buruak ez tanda egingo dit. Bueno, en fin, espero ondo dut, jaitan. Bai. Primeran posten izbergatik. Az gaitezen lehendabizi garapen historiko txiki batekin. Hasiko gea modalitatearekin, moduak. Naiz eta orain jaidien entzuten gauden. Antzinako Greziatik iritsi dian eskalak dia, ze moduak dia eskalak. Eta modu grekoak dira jonikoa, dorikoa, frigioa, lidioa, mixolidioa, eolioa eta lokrioa. 7 horiek. Oso izen politak dituzten moduek. Adibidez, bat zerbait gogoratzen baldin badu arkitektura grekoan plan kolumnas dorikas, korintias, bueno, justu korintioak ez dauzkagu, baina hori, dorikoa, frigioa, lidioa, jonikoa, eta... Piskat, entzulari laguntzeko Maialen, nik saiakerak egingo... Nik saiakerak
egingo ditu, eta zuk esan ondo noan. Moduak eskalak dira ipatu duzu, eta eskalak dira nota multzoak, edo nota zerrendak. 7 nota bata bestearen atzetik jarrita. Hori da. Zuek badakizue entzuleok, do, re, mi, fa, sola, si, do daukagula, biden bitartean... Adibidez, do, re, mi, fa, sola, si, do da modu jonikoa. Hori da. Baina, hor badauzkagu, bemolak eta sostenidoak, hau ere entzule gehienek gogoratuko dituzue. Gaur ez dauzkagu. Gaur ez dauzkagu. Bueno, a ber, badauzkagu, noski badauzkagu. Estela moduak ez ditugu egin. Bueno, ze jonikotik... Hori da, nondik nora zita, badauzkagu sosteniak eta bemolak, baina ez gaietan zentratuko, ze bestela nastu ingo gara. Eta ez da plana. Kontua da, aukeratzen diren noten arabera, 7 nota horiek zein direnaren arabera, modo bat edo bestean egongo garela. Zein direnan arabera ez, ze beti dia nota berdinak. Nola ordenatzen ditugun arabera, edo eskala hori beti dela orden berdina, do, re, mi, fa, sola, si, do, segun nundik hasten dezun, bizango da eskala bat, edo bestea, adibidez, do, re, mi, fa, sola, si, do, hortan, retik hasten baldin bagara, re, mi, fa, sola, si, do, re, ja ez da jonikoa, dorikoa da. Zergatik, intervaloen proportzioa ezberdina delako. Nota batetik besterako distantzia aldatzen delako. Hori da, bai. Eta mitik hasten baldin bagara frigioa izango da, fatik hasten baldin bagara lidioa izango da, soletik hasten baldin bagara mixolidioa, latik eolioa eta sitik lokrioa. Gero, sostenidoak eta bemolak zertarako erabiltzen ditugu, bazuk nahi baldin badezu re jonikoa egin, intervalo horiek ajustatu egin beharko dituzu do jonikoaren proportzio berdinetara. Orduan erabiltzen dituzu bi sostenido. Baina, bueno, hori ja komplexuagoa da, eta ez detortan denbora asko galdu. Baina ulertu behar dugu hori. Notak direla 7 nota, eta segun nondik hasten garen, segun ze nota diren, segun ze tonotan, bla, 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 batzuk edo beste izango dira, eta horren arabera modo bat edo beste izango. Hori da, bai. Eta garrantzitsuena, naiz eta antzinako Greziatik datozen, erdiaroan usteet Boezio delako batek, Lost in Translation bat gertatu zitzaion, eta gaizki kopiatu zituen moduak, eta orduan naiz eta guk izen berdinak dauzkagun ez diak rekoen modu berdinak. Usteet alderantziz kopiatu zitula, horrelako zerbait, orduan guretzat dorikoa dena, Platonentzat ez da dorikoa, da beste zerbait. Ara. Eta hor, egon da, hori, akats bat da, ez dago besterik, eta orduan gaur egunera iritsi zaizkigun moduak, naiz eta izen berdina duten, grekoen berdinak, ez dute berdin sonatzen inondik inora. Baita ere esan behar da, ezin degula jakin antzinako grekoen moduek nola sonatzen duten. Ez dagolako arrastorik. A ber, idatziz badago teorizatuta, baina, klaro, hortik soinura tarta handia egon daiteke. Bueno, eta modu eta zari gara, eskala edo nota multzo horietaz, baina moduak finean daukatena da, esan dezakegu kolore bat atzean, sonoridade bat. Bai, hori da. Bueno, hori gero pianoan esplikatuko. Hobeto, bai. Hobeto da entzutea nik hitzeitea, baina. Modalitatea tonalitatean garatzen da ernazimendu garaian. 15 eta 16 mendeetan zehar. Evoluzio motela izan zen eta adaptatiboa esan dezakegu. Entzuten nahi gana da, Ile Benetbon dala, usted, madrigal bat, puede ser, ez nago oso ziur, baina bueno, zerbait frantsesa, baina hori, 15 mendeko piezatxo bat. Polifonia gailendu zen, polifonia da soinu bat baino gehiago aldi berean sonatzen duten piezak, ez? Pieza polifonikoak dira. Eta orduan, noten arteko harreman vertikala ematen da. Hau, gehiagotan komentatu izan dizuet, harmonia ikus dezakegu modu horizontal batean, alegia musika aurrera joan ala, eta egiten duzu guztiaren arteko harremana, edo pertzibitu dezakegu harmonia, momentu bakoitzean sonatzen duten nota guztien arteko harremanean. Eta horrek provokatzen du polifonia bat. Osea, polifonia bat, baldin bada soinu bat baino gehiago aldi berean, nota hoien guztien arteko harremana ere iki dezakezu. Eta orduan akordeak sortzen dira. Eta akorde horiek izendatu egiten dira. Eta gozaianak. Eta hortan, musikariak eta musikariak ez dianak, zerbait kulturala izanez, mugimendu harmoniko batzuk gehiago egiten dira beste batzuk baino. Adibidez, 5 bat mugimendua. Dominante tonika, deitzen digun. Eta hemen ja, sistema tonalean gaude. Entzuleak jokatzeko 5 bat da, txispun. Bai, baina kontua, zergatik 5 bat, eta zergatik ez 3-6.
Ze tonalitateak funtzio batzuk ditu, akorde ezberdinek eta nota ezberdinek, eskala bateko nota ezberdinek funtzio espezifikoak dituzte. Eta horregatik, tendentzia batzuk daude, eta azkenerako 18. mendean, Ramok tratadu bat publikatzen du harmonia teorizatuz. Baina, klaro, teorizatuz praktika ikuskatzen, eta ez alderantziz. Osea, Ramok etzun ez errasmatu, baizik eta jasozun idatziz, da egiten zena. Onaino, más o menos? Gutxi bera. Julen, gutxi bera? Bai. Zen badakitzula, baina... Ez ez esaten maizu galdetuko dizu. Nun galdu zara, eta esango dizut, boletin amaitu denean. Eta dena esplikatzen hastea. Ez baina, ari naizea, ari mutur bati segika ari naizea. Bai, da uste dut orain adibideekin ere erresa gulertuko dela. Frustratzen hauek horre. Frustratzen Ez, baina ez frustratu zeni, osea, honetan ezagutza nuloa daukat. Orduan, Madrigal esan duzunean, ezagutzen nuen Madrigal bakarra zen Bilarrealen futbol zela, hortik atzera kontuak. Alderaketa. Ai, bueno, en fin. Bueno, eta baina bai, pianora jungo naiz, da honekin, pixkat, ubikatzen gean. Ados, badoa Maialen bide gure pianora, eta aspaldiko partez, mikrofonoak iriki, itxita horrelako kontuak egingo dizkigu, eta segituan ikusteko aukera izango dugu, gure kamarak dagoeneko automatikoki jarraitu du, hori gauza ederra da, beraz ikus dezakezue streamingez ere jarraitzen gaituzuenok, Maialen gure pianoan, akaso mikrofonik kokatzeko laguntza beha, ez ondo? Bai, listo. Orain behatu dut nik mikrofon hori hemen daukagula, eta pianoa hemen. Arazoa ez dela teklatua ikusten, baina bueno. Ja, mikrofon handi xamarra jarri dizugu, ezta? Bai, pixkat erraldoia, baina bueno, no pasa nada. Entzute zait? Bai. Vale. Orduan, a ber, modalitatearen ezaugarriak. Barkatu Maialen, rever pixka daukadala mikrofon horretan, eta badirudiko bazulantzo dela, horren bai. Vale. Nik nola ez deten entzuten ezer, zuek esan ondo nabien edo ez. Abesti modal batean, alegia, modalitatea erabiltzen duen abesti batean, modu bat baino gehiago entzun ditzakegu. Alegia, eskala bat baino gehiago. Normalean moduak estatikoagoak dira, zeren eskala batean dituzun zazpio nota horietan bakarrik oinarritzen zea. Zer daukate adibidez zerbait oso ona, erritmikoagoak diala, erritmikoki aberatsagoak izaten diala. Modu batek, adibidez modu honek, ambiente bat, kolore bat iradokitzen digu gehienetan. Modu hau da redorikoa justu, baina bedez edozein modu bakoitzak bere kolorea ematen du. De hecho, grekoek bazeukaten teoria oso bat, nola modu bakoitzak ze sentimendu, emozio eragin zezaken pertsona batengan, adibidez baten bat baldin bazan oso ez dakit pixkat violentoa, jarri behar zitzaion ez dakit zen modu bere zu hori lasaitzeko, eta bazeukatela eragina pertsonen izakeran. Teoria hori dana zeukaten, etzosa deitzen zitzaiona. Orduan, nola dakigu guk modu bat identifikatzen, edo zergatik, ze baliabide musikal erabiltzen dira modu bat definitzeko. Adibidez, hau ja teoria musikala da, baina zuk modu dorikoa erabili nahi dezunean, ez dezu bakarrik erabiliko nota eskala horren hasiera, erabiliko dituzu modu hori definitzen dituzten notak. Re dorikoaren kasuan, si naturala dela 6dun maior bat, intervalo bat, eta 7dun menorra. Gu zer gauden ohituta entzutera? Hau da txinpun klasiko bat. Bale, modalitatean izango zen. Ja, agian gure aurre iritzi kulturalengatik, baina ja pixka bat atzerago kokatzen gaitu, ez? Denboran. Ez gaitu ja hemengo musikan kokatzen, baizik eta pixka bat aintzinako musikan, pixka primitiboagoa sonatu dezake, precisamente ez daukalako funtzioa. Baina, bueno, guazen adibideak entzutera, adibidez. Drowsy Maggie, mi dorikoan entzungo dugu. Zuek esan noiz bukatzen da. Hemen adibidez entzun ditugu bi modu. Mi dorikoa dela hau.
midorikoa, eta gero pasatu da re jonikora, dela berdina, baina retik hasita. Ze gertatzen da, re hartzen dezunean oinarri bezala, bilakatzen dela beste eskala bat, nahiz eta nota berdinak erabili. Entzun duguna da reel bat, mitiko musika irlandesa fidelarekin eta bar, ez? Batez ere, hori, kostako herrietan garatu zen folklore hau, folklore irlandesa, eta hori kasu honetan entzun dugu midorikoa. Goazen hurrengo entzutera, eta ea, asmatzen dezuen ze kulturatakoa dan. Nik zindagizut esan behar nizuela gauza bat, eta orain ikusten izela klip horrek izena ja baduela. Bueno, bai, baina alare ez pentsa, Nik musika sefardia esan behar nizun. Vale, ostras, a la primera oso ondo. Baina, gero ikusi dut hemen ere jartzen duela, beraz, vale. baina nik benetan esan behar nizula sefardia. Vale, bai, Bai. hori. Nik ere bai, Musika sefardia, hori. Argi geratu da dela, Benetan, Julen? Ez. Jo, nizintzori nintzen. Ni manabil oker, da zuzendu jazue oker baldin manabil, sefardiak izan daitezke juduak eta kristauak eta garai horretako danak. Pixka, hori, batez ere espainiar juduak edo horrelako zerbait. Bai, Bueno, espainiarrek ez, garai hortan oraindik... bueno, penintxulatik 15. Mende inguru horretan kaleratu, kanporatuak izan zirenak, bai. Bai. Entzuten nahi gana, deitzen dela, abesti bat deitzen dena Alauna Jonazi, da refrigioa, lehen adibidez, bestarekin entzun degula midorikoa eta rejonikoa. Rejonikoa zen hau. Eta hain refrigioa, nota berdinetik hasi naiz, baina badaude zantzu batzuk. Nik uste desberdintzen dela, gainera oso eskala desberdinak dira. Hau. Kentartzen da justu hortan egiten dutela. Horrek nora eramaten gaitu? Flamenkora. Flamenkora gerturatzen gaitu asko, musika sefardiak, hijitoak eta danak badauka harreman asko. Kasu honetan, hori, refrigioa, beste modu bat. Oain entzun dezagun mixolidioa, hau pila kostatu zait, eta gainera hemen fieturin berezi bat dago, zentzungo duguna da Roma, nire laguna. Ara. Ikusten ez zuten bezala folklorea nahi gara moitzen, ze folklore ia guztia batez ere antzinakoena dena modalitatean oinarrituta dago. Eta kasu honetan nahi gantzuten de Barney Pilgrim remixolidioan. Dela hau. Ia gure tonalitate maiorra no sontzekoa, baina nota bat desberdina dauka. Ez da bat ere erresa izan, folklore mixolidioa topatzea, berari eskatu behar izan dion laguntza, zenik ez nuen ezer topatzen, baina bai, hau kasu honetan mixolidioa. Eta orain, lidioa entzungo dugu, nobilis humilis deitzen dana, haure desente kostatu zitzaiten, ez da bat eroikoa lidioa erabiltzea folklorean. Hau pixka zailagoa da gian nabaritzeko, baina lidioa oso modu berezia da, orduan nik uste gero pianoakin entzungo dugu. Pixkat angelikal da, bai, guztien zaitu hor. Kasu honetan, fa lidioa dago, dala hau. Disonantzia ematen duen hau, dela tritonoa, hirutono, lidioan da super beharrezkoa. Ze bestela ez da lidioa. Osea, nahi dezu nota hori askotan erabili lidioa definitzeko. Orduan, modalitateak zertan datza, eskala hori definitzen duten notak
erabiltzean. Horregatik dakigu modu bat dela edo beste modu bat dela, eta horregatik dakigu modala dela entzuten aigeana. Hortan datza. Más o menos, Bai, kontzeptu orokor modura. Vale, perfecto. Nik hemen, pixkat, eta tonalitatera gero iritsiko gara, ados, oin modalitatean gaude, oso ondo. Bai, oaintxe tonalitatea pasako. Pixkat kontraste hori aztertzeatik, baina ondo, Bai. Eske, lehenengo gauza bat entzuten. Bai, ondo. Tonalitatea da sistema bat jerarkikoa dena. Egun jerarkikoa. Zentru tonal bat dago, protagonista bat dago, eta guztiak horren inguruan sonatzen du. Guztiak. Imaginatu, nik nire ikaslekin metafora erabiltzen dut. Imaginatu zure kuadrilla. Eta kontatuko zu historia zure perspektibatik, zuzea protagonista. Bale, zuri nork agintzen dizu batez ere dituzunean ezagit, 11 urte. Zure amak. Gehien bat. Zure ama da dominantea. Dela posgarren grado. Dominantea. Baina, klaro, zure lagunek ere badaukate euren ama. Eta behaiek bere dominante propioa daukate. Eta horiek izango zian dominante sekundarioak. Osea, danak datza hortan. Jerarkia badago, protagonista badago, eta ingurukoek ere euren historia auki dezakete. Baina beti zure gana bueltatzen da historia. Naiz eta zu hasizean tonalitate baten eta piezan zehar juntzea beste tonalitate batzutara, bukaeran zu zea protagonista berriro beti. Eta gertatzen den guztiak zurekin harremana dauka nolabait. Hau, protagonista izan da. Orduan, ze eskala erabilida gehien bat? Jonikoa. Maiorra definitzeko eta eolioa trampa batzukin menorra definitzeko. Baina, naiz eta bi modu erabiltzen ditugun, eskala horren barruan dagoen jerarkia oso desberdina. Ze akorde guztiek ez daukate protagonismo bera. Hortan dago asunto. Ordu naiz eta zuk jonikoa erabili, eta adibidez jonikoa sonarazteko erabiliko dezun gehien bat, hau, nahi dezun laudun justu bat, hori modalitatean erabiliko dezu. Baina tonalitatean ez. Zezuk nahi dezuna da txispun mugimendua. Nahi dezu mugimendu hori, jerarkia hori, tentsioa eta relajazioa, espektatiba eta realizazio bat, hori da nahi dezuna. Historia bat, protagonista bat, gertakizun batzuk, bukaera berriro protagonistakin. Horrela, da, historio bat kontatzea. Saiatuko naiz pixka bat, ea lortzen deten, piano honekin, zuei espektatiba sorrarazten eta konklusio gabe uzten. Ea ze sentsazio ematen duen. Saiatuko naiz Bach jotzen, saiatu ingo naiz. Ez dut ezer prometitzen, bale? Hortxe Maialen Tellabide, Bachen partidurak hartuta, erresoluziorik gabeko puntu batera iritsi asmoz. Eta falta zego. Hori da. Musika hontan eraikitzen zoaz, dana fa maiorren dago, kasu hontan, faren akorde guztiak jotzen dira pieza hontan konkretuki, ez bali maezuak azken akordea jotzen, ez dakazen zurik. Osa, guzten dezu entzulea hor, tonalitatea da hori, espektatiba bat sortzea eta resoluzio bat egotea, ze bestela... Izatez, musika tonalaren kodigorietan belarriak edo eskatuko leguke, edo resoluzioa, edo berriro emaiazu historia. Hor geratu zara eta berriro azintzek tuntin. Baina noiz bait emairazu amaiera bat, ez? Hori da, bai, ze tensioa sortzen dezu, akorde hauekin. Hau da dominantea. Hori da, macho. Eta hau da zure tono. Behar dezu, norabaita jutea. Zer egiten dute kompositore batzuk? Eta zatezu, bueno,
Ez da berdina, baina erabiltzen da sorpresa emateko rekurso bezala. Gero tonalitatea pila bat sofistikatu da, eta, claro, baliabide musikal ezberdinak erabili dira. Eta jazta, baina bai dauka behar bat izugarria, resoluzio bat eukitzeko tonalitateak ze bestela, neri ja iritsi da puntu batera tok puntu bat ematen ditela. Ez bali maduka bukaera, da bukaerarik gabeko historio bat. Eta hortan datza tonalitateak, orduan zein da desberdintasun handiena, modalitateak uzten zaitu denbora guztian pasaia berdinean, eta tonalitateak eramaten zaitu toki guztietara, baina gero beti etxera bueltatuko zea. Eta ez bali mazera bueltatzen, edo kompositoreak beste intentzio batu ditu, edo oso ondo inda, gauzak diazen bezala. Baina, bueno, más o menos hori, eta badazkat 2 minutu inigo. Bai. Gaur egunean bananduta daude tonalitatea da modalitatea? Lehen esan duzu ez nahaztuta dela. Inondik inora. De hecho, normalena da biak kombinatzea. Tonalitatearen munduan, badago zerbait deitzen dena interkambio modalak, precisamente, modu ezberdinetatik hartzen dira zen akordeak, hola pixkat, nola esaten da, prestamo bezala, eta erabiltzen dituzu zure pieza tonalaren barruan, adibidez oso tipikoa den. Hartzen duzu 4. gradu menor bat, bai? La bemol batekin do maiorren. Ez da existitzen do maiorren la bemol bat, ez da existitzen. Baina hartzen duzu doren beste modu batetik, do menorretik, hartzen duzu akorde hori, eta txertatzen duzu zure tonalitatean historian barruan. Horrelako rekursoak daude. Eta gero baita esan behar da, askotan hitz egin dugu aurten hibridazioan inguruan, eta genero gehienetan, baliabide guztiak erabiltzen dira, baliabide harmoniko guztiak erabiltzen dira. Ja ez da existitzen musika klasikoa, hola, sinpleki esan da. Hori gertatu zen, garatu zen, eta irauntzun 70-80 urte. Eta jazta, gerora ere 19. mendeko musika tonalitatetik urruti juten da, oso urruti, eta adibidez nazionalistek berreskuratzen dutenean euren folklorea, melodia folkloriko modalak sartzen dituzte euren pieza klasikoetan edo formatu klasikoetan. Orduan horixe, berez ez da inoiz guztiz bananduta egon, baina egia da tonalitatearen erreinua gaientzen ari dela. Hori egia da, ze ia beti gauza tonalak entzuten ditugu. Maialen Tellabide. Kriston txapa sartu ditu. Gerrik asko. Informazio komplexua zen, genekien zer eskatzen ari nintzen. Gauza hauek esplikatzea modu ez musikal baten benetan zaila da. Bueltak eman dizkiot buruari, baina eske musikaria, naiz ez dakit nola esan. Baina, bueno, en fin. Rhapsody in Blue, honekin egingo ditugu hurrengo minutuak, eta segituan Irene Irurtzun Sorarrain, familia medikuarekin hariko gara, ogibidearen inguruan, familia mediku izatearen inguruan hain zuzen ere. Maialen Tellabide datorren aste arte? Bai, hurrengo aste arte. Zezaia den, zaindu.
11:17 minutu segituan, hementxe zuzenean naiz irratian, bigarren kafean entzuleok aurrera goaz. Naiz irratian, bigarren kafea. Marearen alde egin du iez, zare gabearen kate gehiago daude. Atzo kontatu genizuen, maiatzaren 19 familia medikuaren munduko eguna dela. 2010 urtean, familia medikuen munduko erakundeak, WONKak egun hori sortzea proposatu zuela, munduko osasun sistemetan familia medikuek duten garrantzia eta ekarpena nabarmentzeko. Aurten honako lelo hau aukeratu dute. Erresilientzia mentala eraikitzen mundu aldakor batean. Horrela, familia medikuntzak osasun mentalaren eta erresilientziaren alde egiten duen papera azpimarratu nahi izan dute. Guk gehiago jakin nahi izan dugu ogibidearen inguruan eta Zumarragako osasun zentroko familia medikua den Irene Irurtzun Sorrarain gonbidatu dugu bigarren kafera. Egunon eta ongi etorri, Irene. Egunon. Hurbildu mikrofonora beldurri gara, Aizu, lehenik eta bin, bi galdera dauzkagu egiteko. Lehenik eta behin bi galderak. Hemen, dena kontatzen hasita, esango diegu entzulei, Irene Irurtzun Sorrarain nire aspaldiko laguna da, eta entrevista hau izan zen enbajada txiki bat. Baina bi galdera hauek itzeuden gidoian eta akatzen nahi gonau. Txiki handia. Bigarren kafean egiten ditugu, bi galdera. Gonbidatu guztiei egiten dizkigu, hau da ez hartu zerbait hola eraso pertsonal bat izango litzezela ez. Gonbidatu guztiei egiten dizkigu eta aukeran uzten dizuegu bietako zein erantzun. Vale, bi galderak dira rixak, honakoak dira. Lehenengoa, nola irudikatzen duzu edo nola gustatuko litzaizuke izatea zure hileta, zure funerala. Hori lehenengoa eta bigarrena, etorriko balitz orain zinema zuzendari bat eta esango balizu. Irene, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut, baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Kontatuko dut soilik zure bizitzako etapa zehatz bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken, gero pelikula batean ikusteko. Eta esan bezala, bietako batekin konforme geratzen gara. Ze galderak. Lehenengoak ingelituko nez, porque da ideia honen ingurun pentsatu izan duetela. Eta nolakoa izan nahiko, hileta nahi dut, ez hileta xume bat izatea, baizik eta, nire inguruko jende guztia elkartzea. Denak elkartzea eta gero festa txiki bat edo egitea baita. Baina ez zerbait, esate dutena bezala, ez dut ezer naundia nahi, nik bai. Piskat dola... Nik piskat handia izan da dira. Lia daitezela hemen geratzen direnak. Hiletak zerbait hona bani maukate da, egoera ez da hobena, baina elkartzeko beta hoi emate egoetela. Ni ondo bidean, Ireneren hiletan naiz egongo, beraz, libratuko naiz antolakuntza lan. Bestela jabak izuz eskatueten, Bai, bestela badakit. Gertatuko balitz, ez du lainur nahi. Ez eta aukeratu orduan bertxenaiko kerrena. Ez, egia da, antolakuntza ardura horri helduko diogula behar bezala. Hala ere, esan dezu, ja pentsatuta zenuela edo eman dizkiozula pare bat buelta, uste dezu, zure ogibideak hori baldintzatu duela? Hau da, mediku izateagatik gehiago pentsatzen duzula horrelako gaietan? Bai, nik uste eriotza presente daukaula eta eriotzaren ingurun gehiago itzein behar dan horren aldekoa naizela. Mediku gaztea zara, Irene, baino pentsatzen dut urte batzuk ere badara matzazu dagoeneko lanbide honetan, pazienteak joan dira. Asko. Batzu gaina ikusi diteu bukaerako fase hortan, beste batzuk zoritxarrez, diagnostiko batetikan denbora gutxon juntzaizkigu bai. Tira, nik galdetzen hasi nahiko nuke pixkat hasieratatik ez, nondik etorri zen zure erabaki hori familia mediku izateko. Badaude mediku asko mirgaraian buru uste etengabean egoten direnak, iristen direnak medikuntzaren ikasketa mailetara hain nekatuta datorrela berdin zait egingo dut, edo zerbait bapatean garbi eta zure kasuan nolakoa izan zen? Nik egia da inoiz ez dutela auki garbi mediku izan nahi nula.
ez eta batxillerren. Egia da, jendeakin hartu harremana beti gustatu zaitela, eta osasunan inguruko gaiak ere baita beti interesatu zaizkitela. Orduan, notak ere bai asko laguntzazun, eta apostu egin nun medikutzan alde. Gero ja behin, karrera aurrea zijoala, bai ikusten nun famili medikuntza espezialidade oso politia zala, gustoko nula, Ibarran ikasle bezala initun praktikak asko lagundu ziaten, famili medikuntza ezagutzeko. Iruditzen zaitelako, asko ez dutela ezagutzen, eta nire zalantza pediatria edo famili medikuntzan arten zeon. Azkenen antzeko parezido diala, baina aur txikitan edo heldugotan. Eta gaur egunen nuke aldatuko. Berriro okeratu beharko nuke, famili medikuntza okeratuko nuke. Medikuntza bokazionala dela esan oida, badela, ez? Ogibiden artean, normalean, bokazio pixu, garrantzitsu bat duen zerbait, baino esango nuke familia mediku izatea agian dela prozesu horretan guztian bokazionalena, ez? Nolabait, txikitatik mediku izatean nola irudikatuko genukenetik gertuen dagoena edo? Enuke esango, Ez, Ez, nik uste orokorren medikuan erreferentzia telesailetan bata beste mediku badala. Hori gia da. Esan nahi dut, momentu baten... Zirugiatik gertuago, edo emergentziatik gertuago. Kasu oso zaietatikan, edo da, emergentziak, kirofanoak, eta medikuntza, famili medikuntza ez da hori. Baina, telesaiak, zinema, nik uste eramate gaitula mediku horta, irudi horta. Gero mediku, famili ingurun edo itzitezunen medikua, eta azkenen famili medikua hor dago. Eta ja ezagutzezu gehiago zein izango litzaken kabezerako mediku horren lana. Da ikusi dezulako zure aitona medikua zein izan dan, zure gurasoena zein izan dan, zuk pediatrare bai txikiratik ezagutu dezu, eta orduan ja beste mediku figura hori ezagutzen dezu. Eta bokazionalagoa ez. Esan nahi dut, beste espezialidade bat gehiago da, hoi nik askoten errepikatzeten zerbait da, daolako famili medikoa eta gero daude espezialistak. Eta gu espezialista gea. Laurteko espezialidade egin dugu. Familia medikuntzan. Familia medikuntzan. Ordu nahi ez dakiz esaten egin izan? Bai, ez bokazionala, ez bereziki. Ez dula bereziki bokazionalagoa izan beharko, eluke izan beharko. Horre, aipatu duzuzuk kabezera, kontzeptu aldaketa bat besterik ez da, edo aldaketa gehiago dago, garai batean ezagutzen genuen kabezera medikutik gaur daño. Ez, nik uste alderantziz. Leheno egia da, herri bakoitzak famili mediku bat zeukala. Eta famili medikua zan, famili guztian medikua zalako. Gaur egun orokorren familikadi joan zerbait da, edo, bizigean inguruan arabera esleitze zaizu mediku bat, baino mediku asko daude ambulategin. Eta orduan zuk igual ikustezu famili bateko kide bat, eta familia hortako beste kide bat, beste mediku batek eramaten du. Ni 4 urte zeon naiz konsultorio baten lanen, eta hor bainitzala famili medikua. Zara konsultorio bat? Konsultorioa da, herri txiki bateko ambulategi esango genuke. Kasu hondan ni Asteasu naiz, Asteasu eta Larraulko kontsultorion, eta bertan, hasierako urtetan bintzat, erizaina eta ni bakarrik den. Gero administratiba sartu zen, baina erizaina eta ni bakarrik. Eta bertan ginen herriko mediku. Lehen egin ezu referentzia ikusentzunezkoari, zineari, telesaiei. Herriko mediku bakarra izate hori ere, bada pixkat pelikulero, bada pixkat fikziora mandan zerbait. Baiza eta gero medikua. Hori da, eta hor ere, ez dakit, baiza eta gero medikua, bazara herriko medikua. Eta gaina izan da oso esperientzia polita, eta guain zumarragan nahola, beste famili medikuntza bat ezagutzen egin naiz. Desblokatu diazu, Dr. Mateo izeneko telesail bat. Ez dut ikusi. Antena 3-eko ustet zela, eta kontua zen, ustet Asturiasera joaten zela, herri txiki batera, mediku lanak egitera, eta orduan, klaro, telesaia kontatzen zuen, hasieran ze desoroso herri txiki batean, ze biztanle guztiek bere bizitzari buruzko galderak egiten zizkioten, eta, gogoan dut, azutan nuen, erabat, telesaia baina orain aipatu duzuela, herri txiki bateko mediku izaterena, eta kontsultan agian soilik medikua eta erizaina edukitzaren kontu horrekin, Dr. Mateo torrezeturera. Dr. Mateo da Doc Martin telesail Britaniarraren egokitzapen Espainiarra, eta pixka bat nolabait nik Asteasun visualizatzen dudan mediku bakar hori, bada pixka doktoren Alaska bera ere, ez? Herri txiki batean guztiek ezagutzen dute medikua, eta medikuak ezagutzen du herri guztia. Hoi da, ezagutzen duzu herri guztia. Eta galdetzen zizuten Asteasun baita zure bizitza pertsonalaren gatik. Hoi azkenen leku guztietan.
Gaina oso modu sutilean juten da asuntoa eta kontuatzeako dena dakire. Nire ez naiz oso... Ez zera oso zaila izaten horretan, ez da? Beraz, esan dezakegu, bueno, familia medikua izateak badituela nolabait alde honak eta alde txarrak. Zut, honetik gehiago duela edo zuk ere denak ikusten dizkiozu? Momentu honetan egia da, bueno, gaztea naizela, esan bezala, nire ibilbidearen hasiera hortan nahola, eta momentu honetan alderdi positibo gehiago ikusten dizkiotela, eta esperotela honek hola jarraitzea. Baina, bueno, denak bezala, badu behaldea. Behalde horretan izan da, askotan uste dut aldarrikatu duzuen eta aldarrikatu duten lehen arretaren egoera, lankarga, bueno, horre, uste dut azken urte gutxi hauetan gauzak zerratxo baite orekatzen hasiak direla, baina ez dakit ze egoeratan dagoen lehen arreta hori eta nola zaudeten zuek? Gaur egun lehen arretaren egoera ez da honena. Bueno, profesional asko behar dira, profesional hoien baldintza ere bai buelta bat eman behar zaie. Bueno, azkenen momentu hontan orokorren medikuntzan, baina bereziki lehen arretako medikuen perfila kontun hartuta, asuntoi buelta bat eman behar zaio. Kontziliazioai, ordutegiei, bueno, eta hortikan aurrea betikoa lankarga administratiboa, denbora falta. Eta, bueno, azkenen gu piramide horren oinarria izan da, goran dauden, bueno, falta horiek ere bai guregan. Dute gila da, eta azkenen ezin deula dena kubritu. Espezialidade asko falta balimadia, dena guregan adatoz. Eta horrek gure lana asko zailtzen du bai. Horrek ere sortzen du nolabaiteko, bueno, ardura karga, ez? Espezialista ausentzia horrek nolabait zuei espezialidade askotan jakitun izan behar horretan, akaso jakituri hori desente mugetara eman beharra ere. Bai, famili medikuntzak zerbait polita balima du, eta nik horregatik aukeratu nun da, pixkat denetik dakigula, ez da? Orduan, pazientean ikuspegi global hortaz aparte, azkenen pazientean familia, nun bizidan, lana, dena ezagutzen duzu, baina ere baita ezagutzen dituzu eukigitun gaixotasun desberdinak, eta zea bere espezialista gauza askotan. Gertatzen dena gure mugak diteula. Lehen arretako mediku bezala, formatu zaitezke gehiago arlo batzutan beste batzutan baino, interesagatik, bueno, bat edo beste, baino muga batzuk dauzkau. Eta muga horietatik aurrea ezin dau jarraitu. Eta orduan ja, hor dago talde lana, hor daude beste espezialistak, eta horiek ez badaude, guk ezin dugu gure lanakin aurreain. Askotan, esaten da lagun mediku bat izatea gauza ederra dela, ze konsulta asko egin ditzakezu. Batez ere lagun mediku bati konsultak egiteko lagun mediku hori, familia mediku izatea gauza osona da. Badakizuelako gauza askoren inguruan, behin lagun mediku batek esaten zidan, nire aita traumatologoa da, eta eluke oraintxe elektrokardiograma infartatu bat identifikatuko. Paziente hilko litzaioke antxe elektrorri begira, ze litzake konturatu ere egingo, ez? Zuek bazaudete oso jantziak gauza askotan orait esateko. Bai, esate dizut, geha pixkat denetik. Pixkat kardiologoak, pixkat neumologoak, pixkat dermatologoak, pixkat denetik. Eta pixkat psikologoak. Bai. Aurten Wonkak aipatu dugu, erresilientzia mentala eraikitzen mundu aldakor batean lehen aukeratu duela. Nolabait, familia medikoak pisu handia duelako osasun mentalean. Horre ere egokitzen zaizue formakuntza aldetik, berezko jakituria horiek, nolabait, areagotzea, konturatzen zarete, iaia lan gehiago egiten dugu alor honetan bestetan baino tokatzen da hemendik asko jakitea. Noski baietz. Gaur egun osasun mentalak daukan pisua gure konsultetan ikaragarria da. Bai, eta guk gure unibertsitateko formakuntzan eta gerora espezialidadeen baita, bueno, eskaz gelitzen geha formakuntza aldetik. Eta gehiago formatzea igual psikiatria aldetik, psikologia aldetik baino. Orduan askotan, bueno, herramienta gelitzea gure alde, leheno esaten una azkenen guk askotan, bueno, horren ingurun hitzetan eta gero ez da inbeste zaintzen, baino longitudinalidade hori, ez da, guk pazientea jaio danetik ez, baino gazte garaitik bere bukaera guztin azkenen bide lagun geha. Eta hor informazio asko daukau. Gure ateak beti daude zabalik, oso aksesibleak geha. Orduan asko laguntzen dieu pazientei, gehien bat antxidade, depresioan, leku bat izaten, nun itzein, nun, bueno,
azkenean. Askotan pazienteak nahiago du, zuekin hitz egin, konsulta psikiatriko batera, edo espezialista psikologiko batenera, jotzea baino, badagoelako konfiantza bat, eta kaso nahiago dizut zuri kontatu. Eta Zuk... Esatek genuen bezala, apaizan paperare betetze dut, bueno, egia da guain, Osakidetza planteatzen nahi dela psikologo klinikoak lehen arretako talden sartza. Eta nik uste benetan beharrezkoa dan zerbait dela, mundu guztiak ez daukelako aukera psikologo pribatu bat ordaintzeko adibidez. Eta, jakina da, gaixotasun horiek alde betetik tratamendu farmakologikoa behar izaten dute askotan, baina tratamendu ez farmakologikoa ere bai hor dago, eta benetan azkenen konboi da behar dana. Konplexutasun horretan eta aipatzen genuen, ez, nolabaiteko, sare horren eta mundu osasunaren ardura horretan, familia medikoak badu askotan familiaren zati handi baten ezagutza ere, bai. Eta hor tokatzen da nolabait kudeatzea, familia barruko arazoek nola eragiten duten zeharka familiako beste kideengan, baduzue ardura potolo alde hortatik, ze batzutan gerta daiteke familiateko kide guztiak zure paziente izatea, edo ez. Edo ez. Eta beste profesional batzuekin akaso elkar konsultak egin beharra izu arazoa daukate, ez? Bai, azkenen, esan dezuna, famili guztian medikoa alimazea, informazio guztia daukazu bestela ez dain erresa. Zuri iritzez izu informazioa, eta igual bai, investigatu behar dezula, edo zure lankidekin itzen behar dezula zein den egoera, nola ikusten dezun bat, bestea. Hortan asko lantzen deu ere baita, lan asko iten deu gizarte langileekin, bere iraita informazio asko ematen digutelako. Baina bai, ardura handi bada. Eizu, ikusten dute hau bizitxapa jarrita daukazula, hor ere sortu dira, urteotan eta sortuko dira, ez da bai da, profesional medikuen euskera gaitasun beharrekin, eta bar, Zumbarraga herri euskalduna da, denetarik dago, Asteasu herriera bat euskalduna da. Uste dut, soilik horrelako herri batean mediku izan denak azaldezakeela, zergatik denen garrantzitsua, gure hizkuntza eskubideak, medikuaren konsultan ere bermatzea, ez? Euskerak sendatzeu. Asteasun, nahi pazientek etortzen zianen eta ikusten zuenen, aurretik beste mediku bat egon zan urte luzez, eta orduan iritsi nintzen, da, ninduten ezagutzen, ikusten zutenen mediku euskaldunan itzala, jazta. Jazta. Askok eta askok, inkluso esan izan diate, zure ordezko balimazionik hauen nuke kontatuko. Enaizelako ikusten gai, hau azaltzeko, bildura daukatelako, ez datelako ulertuko zer esango dian, eta beste, azkenen ez da zure medioa, zure ama hizkuntza euskara bada, hain vulnerable edo zaurgarrigean momentutan, ezin ze jarri pentsatzen sentimendu horiek beste hizkuntza denola altzalduko ituzun. Orduan, euskera beharrezkoa da Osakidetzan noski. Horre, uste dut gainera, lehen arretak bereziki behar duela eskakizun hori, ez? Akaso ulergarriagoa zaigu espezialista talde batean, espezialista ez euskalistun bat egotea, baldin eta taldean jendea badago. Orokorren ikuste Osakidetzak eskatu beharko luken zerbait dela maila guztietan. Ez espezialidade batzutan bai, beste batzutan ez. Hor berriro ere, karga guztia lehen arreta dijo alako bestela. Dena lehen arretara ez. Orain inaiz marehata gorantz noa, gorantz noa. Gomendatu zenizkidan filme horitan zuzinen protagonista. Iren Irurtzun familia medikuarekin ari gara, esan da bezala, atzo familia medikuaren mundu eguna izan zelako. Ez dakit inork zorion du zintuen atzo? Guk bigarren kafean besarka bat biali genizuen familia mediku guztiei. Entzetorako mezu orokorra izan zen. Zerronka ditu oraintxe familia medikuntzak Irene? Epe motzera begira aipatu dugu lehen arretaren egoera, aipatu dugu hizkuntza bera, hain garrantzitsu zaretela aitortuz eta onartuz eta nolabait atzoko egunaren aldarrekapen hori izan da, batzutan oraindik falta da aitortza hori familia medikuaren garrantziari dagokionez?
nik uste esan duguna, ez da, lehenengo espezialidade bat gehala, beste edozein espezialidade bezala. Kardiologo batek 4 urte edo 5 urteko esperientzia behar duen bezala, formakuntza hortan guk ere bai 4 urteko formakuntza izan dugu. Eta bestetik, azkenen lehen arreta dala lehen ateoi. Orduan, hoi zaindu behar dezu. Zaindu estabilidadea eman, kontratuetatik hasita, ordutegik moldatuta, lankarga administratiboak kenduta. Eske 1000 gauza aldatu behar dira, baina benetan garrantzia jarri behar da lehen arretan, ikusi dalako beharrezkoa dala. Plazer bat izan da, Irene Irurtzun Sorarrain, zurekin familia medikoaren ogibideaz aritu, hausnartu eta minutu hauek igarotzea, eta lehenengo kafea hartu duzu bigarren kafean, horrek esan nahi du, edozin momentutan bigarren hartzeko gonbitea ere iritsiko zaizula. Eskerrik asko. Zuri. Entzuleok eta gu bagoaz aurrera eta bagoaz Goran Zanelukin eta Gorka Orbizunen Lisboa honekin, egingo ditu hurrengo minutuak hementxe bigarren kafean. Entzuleok eta dagoeneko bagoaz agurtu dugulen ere Julen Goikoetxea Orbegozo eta Goiuri eta Irene agurtuta. Gaurko ere agurtzeko moduan gara, bihar goizeko 10:05 izango gara zuekin hemen, bigarren kafea hartzeko prest eta orain informazioaren txanda hemen naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea.